Eta Euskadi eraikitzen jarraitzeko alderdikideok behar zaituegu. Euskadik behar zaitue. Argi eta garbi dinot, alderdi oneri pertsonak eusten sostengatzen dautzoelako, eskarguek. Euskal Alderdi Jeltzalea militante herri kale gertutasun mugimendua izan dalako beti. Badira ere, sekulako egiak, sekula aldatuko ez diren gauzak. Lehenengoa, Euskal Herria nazioa da. Bigarrena, Euskal Nazioa Pirinioen aldebietan dago. Hirugarrena, Euskal Nazioak bere burua gobernatzeko eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea eta borondatea ditu. Eta laugarrena, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Sabino Aranak sortutako alderdiak, lehen alderdi abertzaleak, ideal horien alde lan egiteko tresnarik baliagarria denak, ez dauala inoiz bere aleginean etziko, inoiz ez, sekula bez.